Eta orduan plasma bomba. Opari berezi bat, nire partetik. Ha! Ha! Nahi bai! Ez duzu nire bandera lortuko. Eta hori kanpero baten esaten dit. Gaurko partida nirea da. Nire bazle dudarik gabe. Araia! Zer? Etorri momentu bat. Zertarako? Etortzeko. Itxoin! Araia Agirre. Nola gustatzen zaien eri izena bizinak esatea! Itxoin minutu bat. Sekretua dauka gordeta, lagunekin batera, arkaderen boterak ezagutuko ditu. Bauera, ikusiko duzu, nondik datorren, ezatzen gainbera, joan oreka, erronka berriak. Ezatzen gainbera, joan oreka, erronka berriak. Lagunekin batera, arkaderen boterak ezagutuko ditu. Espero dut garrantzitsua izatea. Ai, ez izan lotzagabea. Aitarekin hitz egin behar duzu. Zer? Nik? Baina zergatik ez duzuk berarekin hitz egiten? Galdeiozu ea zergaitik erosten dituen hainbeste txorakeria internetetik. Ni zorratzeko, edo gastatzea gustatzen zaiolako. Araia ba. Aita, amak esan du zergatik erosten dituzun hainbeste txorakeria interneten. Bale, oso ondo. Araia, etorri mesedez. Mesedez, galdetu amari nioten aitzen etxe honetan dirua xahutzen duen bakarra. Aitak esan du bera alden hemen dirua xahutzen duen bakarra. Bale. Eskerrik asko Araia. Pasibo-agresibitatu honekin jarraituko duzu, edo joan naiteke ja. Ez, joan zaitezke. Seguro, ez didazu berriz ere deituko, ez? Ez maitea. Araia! Esaiozu zure aitari ea beti jarri behar nauen aitzakiatzat bere erabakitzarrak tapatzeko. Ea zure erabakitxarrak leporatzen dizkiozun. Bale, okei. Ez duzu beste zer esan behar? Ez. Baietz minutu batera beste zerbait esan. Araia! Esan amari, nik ez ditutela 200 euro gastatu soineko bat erosteko. €200 soineko hori. Bale. Esaiozu aitari nik behintzat ez ditudala nire gastuak eskutatzen. Ni behintzat ez ditut nire gastuak ezkutatzen. Osea, amak ez dituela bere gastuak ezkutatzen. No, hemen geratuko naiz, erantzuna pentsatzen duzun bitartean. Hartu zure denbora, Esan Mari bikain horri bera oso perfektua dela. Perfektua zarela, ulertuzuk nahi duzun bezala. Ados, jo zaitez. Ez, bazpada ez. Baietz, bai.
Bukatu dugu. Seguro? Listo. Listo. Bai. Esan aitari, bere komunikazio eta konfidantza faltaz naskatuta nagoela. Zure komunikazio eta konfidantzaz falta askatuta nago. Hori da, bai. Ez, ni nagoela zuen arteko komunikazio eta konfidantzaz faltan askatuta, zergatik ezin zarete helduak bezala zuen artean komunikatu? Ez daukat serio jarri beharrek zu suntsitzeko. Bye bye baby. Sartu da orain. Beti berdin. Jauna! Dena ondo? Bai, ezin gabeto. Araia Agirre. Gorputza indartzeko aurrena adimena indartu behar dugu. Alegia zer? Hemen ondo egon ahal izateko, hemen ondo egon behar duzula. Eta alderantziz. Zer kamoratzen zaitu? Gauza askok. Etxean sua piztuta. Bestei lagundu ahal izateko nork bere oreka aurkitu behar du. Orduan oreka hori aurkitu arte, ezin diot inori lagundu? Ez? Ze ondo. Zer sentitzen duzu? Baserrea. Amorrua. Kriston amorrua. Eta zer egin dezakezu amorroren kontra borrokatzeko? Eta orain, amorru gutxiago sentitzen duzu? Ez! Baina ez genuen entrenamenduarekin jarraitu behar. Onzo aier nago! Hau izan da zure gaurko entrenamendua. Gutxiago eta gehiago. Eta ez ahaztu joan aurretik zure boterea kargatu behar dituzula berriz. Agian orain 787 plasta hori txikitu ezaket. Nola? Beste etxai bat? Bai. Ez. Ez dakit. Online jokoan dagoen kaiku galanta bat. Horren buruan ez da jaiotzen hila besterik eta. Online? Esplikatuko dizut, beste egun batean, bai. Araia, eseri mesedez. Zuk eskatu bezala aita eta biok hizketan aritu gara, eta gauza bat daukagu zuri esateko.